Osasun biltzar hauetako azken mahai inguruari hasiera emango diogu. Kasu honetan osasun arloko langileen hezkuntza izena duen mahai ingurua da. Eta guztira 3 hizlari izango ditugu. Lehenengoa Luis Martínez Alkorta izango da. Bera Donostia Unibertsitate Ospitaleko medikuntza prebentiboko zerbitzutik dator. Eta osasun asistentziarekin erlazionaturiko infekzioei buruz jardungo digu. Infekzio nosokomialak zaintzeko eta kontrolatzeko plana ere aipatuko digu, eta baita eskuetako higieneari buruz zerbait aipatuko digu. Eta azkenik Euskal Autonomia Erkidegoko zainketa intentsiboetako unitateetan aurrera eramaniko hainbat proiektu aipatuko dizkigu, horien artean zero bakteriemia eta zero pneumonia. Eta azkenik, erronka berria datozen urtetarako aipatuko digu, zero bernu traktuko infekzioen buruzkoa. Bigarren hizlaria, Javier Orbegozo Alberdi izango da, Donostia Unibertsitate Ospitaleko kalitate zerbitzutik dator bera, eta pazienteen segurtasunari buruz arituko zaigu. Segurtasun klinikoari buruz, eta hainbat termino argituko dizkigu. Intzidentzia, aurkako gertakaria, zein errekuntza moduko terminoa. Eta azkenik hain ezaguna dugun Risonen Suitzar gaztaren eredua ere aipatuko dugu. Eta hirugarrenik eta azkenik, Mari Jose Uranga Iturriotz arituko zaigu, bera Euskal Herriko Unibertsitateko Donostiako Erizaintza Eskolako irakaslea da, eta osasun hezitzaileen trebakuntzari buruz arituko zaigu. Osasun zainketak eskaini behar dituztenak trebakuntza beharra izan dutela azpimarratuko digu, medikuen eta erizainen trebakuntza historian zehar oso ezberdina izan dela, eta pazientearen parte hartze aktiboari buruz ere arituko zaigu. Azkenik, unibertsitateko ikasketen eredu aldaketa azpimarratuko digu, lehen irakasgaietan antolaturik zeuden ikasketak egun gaitasunetan oinarriturik daudelarik azpimarratu. Hori da gure mahaiaren aurkezpena, eta beraz, Luis nahi duzunean, berak aurkeztuko digu osasun arretari lotutako infekzioak, zainketa epidemiologikoa, prebentzioa eta kontrola. Kaixo egun guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, eta espero bete aurkezpen oso interesantia behintzat izatia eta oso aspergarria izatia. Osasun arretari lotutako infekzioei buruz hitz egingo dugu, eta dakan implikazioa gaur egunean eta zergatik eman zaion hainbeste garrantzi esplikatuko dizuet pixa. Hasteko, Lancet realizatik ateratako bi esaldi goraipatu nahi ditut, autore batek edo gile batek egindakoak, orain urte batzuk, eta pixkat gure gaia kokatuko duena bintzat. Medikuntza orain dela urte batzuk arte simplea, eragortasunik gabekoa eta nahiko seguru izan da. Orain berriz, konplexu, eraginkorra eta potentzialki arriskutsu bihurtu da. Eta hau zergatik izan zuen, eta zergatik sartu nahi dugu aurkezpen honetan. Hemen ikuste zue, 1918ko edo garren urteko kanpainako ospitala, eta daukagu, gripeari emandako edo gripearen ondorioz eginiko ospital bat, eta gaur egun daukagun ospitalekin ez du ezer ikusirik. Urte batzuetan ikusten dugu, bizitza hasieratikan, zenolako teknologia, daukagun gure unitateetan, baita ere, unitatean ere zelako teknologia, ze dispositibo erabiltzen ditugun, ze medikazio, zenbat langile gauden. Gero ospitalaratze prozesuan ere dauzkagun zenbait teknologia ere goraipatu nahi ditugu. Eta gero kirurgia egiteko garaian ez dugu esan behar zelako arriskuak dauzkagun. Zelako arrisku pertzepzioa daukagu osasun arretan lan egiten dugun guztiok. Hauek, Ipar Amerikateko jendeak oso ondo aztertu du ze arrisku dauden, zergatikan polizak edo seguru polizak egiteko garaian, eta ikuste dugu nola sailkatu dituzten arriskuak. Azkagu joera edo arriskutsuak, baita ere aurritutakoak eta ultraseguruak. Eta hor ikusten dugun arabera osasun arreta
arreta arriskutsu bezala ikusten dugu. Ikusten dugu ez behar bakoitzegatiko behar diren kontaktua, isa hor edo ekiz egean, bian, eta urte bakoitzeko batuetako bizitzak. Orduan, kopuru gehien edo hitatu gehien edo efektu apertxo gehien eragiten dituen arreta edo arriskua osasun arreta daukagu. Orduan, pixkat gaia zentralitzatzeko edo definizioa emango dugu, zer dira oaliak edo osasun arretarekin loturiko infekzioak. Paziente bati, ospitale edo beste osasun gune batean jasotako asistentzia prozesuan eragindako infekzioa. Gainera, rekizito bezala edo asistentzi prozesu astean inkubatzen ari ez zena, hau da, izan ditzakegu infekzio batzuk pazientea ospitaleratzeko gunean edo garaian inkubatzen ari ziara. Hoitanak ekeru igotu eta inkubatzen ari ez zirenak gorekatuko ditugu. Gainera, ospitalean erazten edo kutsatzen direnak eta alto ondoren agertzen diren infekzioak ere sartzen ditugu multzo horietan, behintzat. Eta baita lan inguruan osasun langileok jaseten ditugun infekzioak ere. Badaukagu arriskua, bai osasun zentroetan edo ospitaletan infekzioak eragiteko arriskua. Zergatik bukara urte guzti hauetan ematzen zaio beste garrantzia infekzio hau. Estimatzen dalako, garatuetako herrialdeetan, urtentzako ospitaletan, eguneko 10 arteko intzidentzia duelako. Honek esan nahi du, 100 paziente ospitalaratzen badira, 5 edo 10 izango dutela ohalinen bat. Hilkortasuna ere efektu nahiko nabarmena du hilkortasunean, zergatik 10 hil egingo da. Eguneko bat, kausalitate zuzena, honek esan nahi du infekzio nosoko gelak edo osasun arloan garatutako infekzioak eguneko bat hilko duela eta eguneko bat eta eguneko 3 artean eragin zuzenera izango duela. Gainera ez dugu ahaztu behar, paziententzako eta familiarentzat ere eraginkortasun edo hilkortasun altu izango duela. Bai egonaldiak handitu egingo dituelako, bai joan etorri ugari izango dituelako, jendeak pertsonak zaindu egin garrituztelako, lan absentismoa, jendia ez da kapitalekua, jendia leku askotetan etortzen da, batzuetan referentzia direneko ospitale. Eta osasun sistemarako ondorioak ugariak dira, herriaren ekonomia intaktua itzela du, eta ospitaleen, talde asistentzialen eta osasun sistemaren irudiaren kaltea ere goraipatu behar dugu. Hau dana ere hobeto ezagutzeko, esan behar dugu munduko osasun erakundeak 2004 urtean pazienteen segurtasuna sustatzeko munduko proiektua bideratu duela eta 2005 urtean Espainiar Estatuan ikerketa hori efektu abertsuen edo aurkako efektuen ikerlana bideratu zuen. Eta horre ikusi genuen infekzio nosokomialaren zerikusia, hau da, 125 pazienteek garatzen zuela infekzio nosokomial bat. Kasuen erdia saizarria zen. Gure ospitalean, hau estimazioa da, urtero egiten dugun ikerlana da, ikerlan transversala da, hau da, argazki bat bezala ingo bagenuke, eta gure ospitalean, estimazioen arabera, hor 2008 urtean, ospitalaturariko pazienteen ia 7ak ohali bat garatu zuen. Honek ze implikatzen du? Ospitalaratze guzti horiek kontutan hartuta, ila 400 diotza sortarazi genituela. Eta ila 40 diotz horietan, kausalitatez zuzenea izan genuela osasun arloan lan egiten dugun profesionalek. Kostu ekonomikoak kontutan harturik, ila 15 milioi euro gehiagik gastatu genituen, eta saiestu ahal izango lirateken kopurua 7 milioi baino gehiago izango litzatekeela. Kostu ekonomikoak ere goraipatu, pixkat jarrituko dugu, eta hemen ikusten duzue nabarmenak direla.
bai zein kateterrarekin lotutako infekzio lokal ikusten dugu hor, ia 600 euro, eta sarm infekzioa eraginiko infekzioa, ia 40.000 euro. Zer egiten dugu, orduan gu ospitalean hau dena saihesteko edo prebenitzeko? 1980 urtean, infekzioen osoko modelak zaintzeko eta kontrolatzeko plana garatu zen, eta bi helburu nagusirekin. Osakidetzako ospitaletan, infekzioen osoko modelaren kopurua murriztea helburuarekin, eta zaintzeko eta kontrolatzeko planak garatzea. Horrela 9 urte geroago, infekzioen osoko modela zaintzeko, prebenitzeko eta kontrolatzeko plana garatu zen. Ze jarduerak egiten dira infekzioen osoko modela pixkat ebitatzeko saihesteko? Zainketa epidemiologikoa. Badazkagu prebalentzia azterketak, EPINE, lehen komentatu duguna, eta intzidentzia azterketak. Bai aldaka protesiak, belau protesiak, arrisku handiko unitateetan eta koloniko eutazko kirurgian ere. Prebentzioa. Infekzioen osoko modela saihesteko politike eta gomendioen jarraipena. Bai txertaketa sistemikoak, gaur egun badazkagu oso edo pertsona kroniko edo gaitz kronikoa duten pertsona asko eta txertaketa gomendagarria dela. Pertsona horietan txertatu egiten ditugu, bai esplenektomizatuak, bai estetako inflamazio gaitza dutenak, baita ere karterismoen zaintza edo erresistentzia antzeko mikroorganismoak ere. Egiturazko prebentzio neurriak ere egiten ditugu eta ingenieritza eta prebentzio plana ere mantendu egiten dugu. Kontrola isolamenduak, alerta epidemiologikoa ere garatu egin dugu sistema bat eta broteen kontrola. Saihestu gintzat, hori altzen gara egiten. Lantalde ugaritan parte hartzen dugu, koordinazio sozio-sanitarioan, infekzioetako batzordean eta eskulkene batzordean. Hor gero aipatuko dugun planean. Esterilizazioko zentralare kudeatu eta kontrolatu egiten dugu, eta profesionalen trebakuntzan ere egiten gara noizbait. Orduan, Biltzarraren gaia pixkat, gaiaren barruan pixkat dana kontekstualizatzeko, gu eskulgenaren garatzeko programa garatu dugu eta koordinazio sozio-sanitarioaren programa ere goraipatu nahi dugu. Dana, euskatzaileen prestakuntzaren bitartez. Nola egin nahi dugu hau? Gu Donosti ospitalean, 1.500 ospital handia dugu eta gure zerbitzuan jende gutxi gaude, 8-9 pertsona, orduan estrategia bat garatu dugu, pertsona horiek danak pixkat formatzeko edo formazio bat, espezifiko bat garantizatzeko edo. Eta orduan eskuhigiene batzordea osatu zen, bertan ikusten duzue zuzendaritzako jendea bat zegoela, bai kudeatzailetza, zuzendaritza medikoa, izantza medikuntza eta beste zerbitzu batzuk bai mikrobiologoa, baita kalitatezko jendeare, gure zerbitzuko jendea, eta eskuhigiene batzorde hori osatuta gero, zuzendaritza medikoak eta izantzako zuzendaritzak formazio erreferente batzuk izendatu edo aukeratu zituen. Horiek izango dira, ospitaleko unitate bakoitzean formakuntza edo trebaketa egingo dutenak. Orduan gure zerbitzuak, zerbitzu batzuk edo objektibo batzuk planteatu zituen, bai prestakuntza planaren nukleo antolatzaile bezala. Hau da, materiala egin genuen, materiala pasatu genion erreferente horiei, berarien prestakuntza edo kestaro espezifikoa egin genuen, eta katalitatearen kontrola ere egiten saiatu ginen. Orduan, hau dana formakuntza edo referente horien formakuntza egin da gero, unitate asistentzialen prestakuntza hasi zen. Prestakuntza hori Javierren bidez, gero aurkeztuko dizue pixkat ere bai, kultibo mikrologikoen bitartez frogatu ahal izan zen. Hor ikusten ditugu
bi kultibo, mikrobio kultibo, frogatzeko, nola programa hau eraginkorra den, eta pertsonalakuntza jaso dutenen erregistroare zabaldu genuen. Gainera, estrategia hau Osakidetzatik zerbitzu zentralen bidez, online programa bat edo prestakuntza programa online bat garatu zuen, eta gure onerako uste dugula izan zela. Eta zergatikan pentsatzen dugu eskuhigienea garatzeko programa garrantzia duela. Osasun arretari loturako infekzioak murrizteko eurek sinpleena eta eraginkorrena delako. Zergatikan, eskuak transmisio bide nagusia direlako osasun arretan. Eta osasun arretan garatzen diren infekzioen 80% eskuen bidez eragiten delako. Hemen ikusten zuen nahiko irudi nabarmengarria, hor ikusten dugu paziente bat, paziente horrek mikroorganismo batzuk ditu, eta bai pazienteak eta bere ingurumenak, pazienteak dauzkan mikroorganismoak dituela. Orduan, agian mikroorganismoak tenisko pelotak izango balira, hori ikusiko genituen nola egiten den mikroorganismo hauen transmisioa. Orduan, kutegea, bai osasun arloan lan egiten dugun profesionalak, eta pazientea ikutu egiten dugu. Zer gertatzen da, mikroorganismo horiek gure eskua itxatxi egiten direla, edo transmititzen direla, eta ugaldu egiten dira gure eskuetan. Beraz, esku higiene ona egiten ez badugu edo okerra egiten badugu, badakaugu arriskua, transmisioa gertatzeko. Orduan, bai dispositibo invasiboei edo beste pazientei transmititu ditzakegu infekzio edo mikroorganismoak. Zer gertatzen da? Generalian, osasun arretan ez ditugula eskua garbitzen, eta garbitzen baditugu gaizki garbitzen ditugula. Zergatik, generalian gure formakuntza edo trebakuntza unibertsitatean eta lizentziaturetan edo diplomaketan ez dugulako formazio horik jasotzen. Eta orduan horrek ikusten dugu, denbora gutxiegi batzutan erabiltzen dugula edo teknika okerra erabiltzen dugula eskua garbitzeko. Badirudi teknika oso simplea dela, baina, trebakuntza ere garrantzitsua dela. Hor dugu OMSek eman zuen metodologia bat erabiltzen dugu, eta 6 pasuetan eskuak garbitzeko 6 pasuak erabiltzen ditugu, jendeak pixkat aperientzia edo trebakuntza egiteko. Gero 5 momentuetan oinarritutako trebakuntza da, hau da beti eskuak garbitu behar ditugu, pazientea ikutu baino leno, prozesu garbia edo aseptikoa egin baino leno, baita gorputz fluidoak ikututa gero, pazientea ikututa gero, eta beraien pazientearen edo gela ikututa. Non garbitu behar dira eskuak batzuetan izaten ditugu, bai gelan edo ospitaletan garbitzeko uneak edo tokiak eta batzuetan hor garbitzen ditugu, baina ez dute esku garbiketa horrek ez du eragina infekzio nosokomialak saihesteko. Orduan oso erresa da edo oso simplea da non garbitu behar ditugun eskuak eta arreta unean da. Hau da, pazientea, osasun langilea eta kontaktua dagoen une hortan garbitu behar ditugula. Beste trebakuntza edo formazio plana edo garatu dugun plana, plan sozio-sanitorea da, eta horre ikusten duzu zeratikan garatu den plan da. Gaur egun, sarritan bidaltzen dira eremu sozio-sanitariora garrantzi epidemiologikoa duten mikroorganismoak. Marsa, hau da estafilokoko aureosa metricin resistentea dela, espektrual zabaleko beta-lactamasa zorra azten dituzten enterobakteria, edo Clostridium difficile. Zeratikan garatu dugu gainera plan hau. Lehen aukerako antibiotiko batekiko eta gehiago errekiko erresistentzia izaten dutelako mikroorganismo hauek. Honek izan nahi du, generalian erabiltzen ditugun antibiotikoak ez dutela efekturik, eta beste antibiotiko bigarren mailako edo beste antibiotiko toksikoak edo ez hain utilak diren antibiotikoei jo behar dugulako, generalian.
Gainera, agerraldi epidemikoa sorrazteko ahalmena izaten dute mikroorganismo hauek. Eta pazientea egonaldia luzatu egiten du. Gaixotasun eta heriotza tasa handiko bilakaera izaten da. Hau da, badakagu osasun arretan edo ospitale arretan ingresatzen den pertsona bat kutsatu egiten da, infekzioa garatu egiten du, eta gero bai errezidentzia batera edo beste ospital batera eramaten dute, eta hor isolatu egiten da. Ordu jendeak panikoa izaten lako egoerari eta generalian bere azken egunak isolatuta ematen ditu pertsona honek eta ez ditu behar diren osasun arreta behar den osasun arreta jasotzen. Zer gertatzen da? Hau gertatzen da. Badazkagula infekzio pila ospitalean eta horako germen bat agertzen denean osasun langileok beldurtu egiten gara eta alerta egoera bat sortzen da, ez dakigula nola ondo atzeman edo aurre egin. Hor badazkazue, ze pertsona edo ze instituzio parte hartu zuten plan honetan, eta bidea bat egin zen, helburu honekin. Pertsona hori, formazio, trebakuntza, orokor eta on bat emateko. Osakidetza, Matia Fundazioa, Kurtze Gorria, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Osasun Sailak parte hartu zutelarik. Osasun arreta ez da bakarrikan osasun zentroetan edo ospitaletan hartutako arreta edo ematen dugun arreta batzuetan, pertsonak etxe bizitzan, edo beste ospitaletan ematen dugun arretare bada. Orduan honen helburua, prebentzio kultura sortzea zen batik bat. Eta arazoetan oinarritutako ikaskuntzaren bidez, hau da, ejemplo batzu praktikoa jarri ziren, eta jendeak nola eragiten zion, nola aurre egiten zion egoera horiei aztertu zen. Formazio orokorra eta zuzendua emanez. Batzuetan ere, kolonizatutako paziente kronikoak gizarte baliabidez osatzeko trabarik eduki behar, barkatu dezue, pertsona hauek generalian gizarte baliabidez gozatzeko problemak izaten dituzte. Eta orduan, gida honek nahi duena da pertsona hauek osasun arreta fundamentatua izatea eta traba eta laguntza edo baliabide horiek berreskuratzeko edo izateko trabarik ez edukitzea. Gainera, lankidetza sustentatzea osasun zerbitzuen eta gizarte zerbitzuen artean proposatu dugu. Hemen hau diapositiba nahiko asko gustatzen egiten diapositiba da, hori ikusten dugu gaur egun edo historian zehar garatutako antibiotikoak eta nola mikroorganismoak dakaten adaptatzeko ahalmena, antibiotiko terapia horiei. Eta ikusten dugun arabera, gaur egun antibiotikoak oso antibiotiko gutxi berri ateratzen dira eta mikroorganismo erresidentzia asko ditu. Orduan hori problema handia dakagu eta batik bat plan honen bidez prebentzio kultura bat sorrarazi nahi dugu. Gaina hor ikusten zuen antibiogramak, sarritan ikusten dugula, ospitalean eta bai beste osasun zentroetan edo erresidentzian, eta hor ikusten ditugu oso sentsibilitate gutxiko antibiogramak dazkagu. Eta hau pixkat nola osasun publikoko arazoa dela ere demostratu edo erakutsi nahi dugu. Hor ikusten dugu ez dugula pertsonok antibiotikoterapia bat jasotzen dugula eta baita animaliak ere eta nola osasun problema edo arazoa den ekimen ugari egin behar direla erresistentzia anitzeko mikroorganismo hauek garatu ez dadila. Nola garatzen dugu infekzioa edo nola transmititzen dugu osasun arloan lan egiten dugun pertsonek hor ikusten dugu ezkerraldean pertsona bat terapia intravenosoa jasotzen duen pertsona batek eta terapia horrek bere flora edo mikroorganismoak selekzionatu egiten ditu, hautatu egiten ditu
eta orduan gu osasun lankideok prebentzio neurririk ez badigu jartzen, hau da eskuak ez baditu ondo garbitzen, edo antibiotiko politika ona ez badugu eramaten, ospitala edo osasuna jasotzen duen zentro guztiak kutsatu egiten ditu mikroorganismo horiekin, eta azkenean pazientei transmititzen diogu infekzio honek, eta ikusizue ze resistentzia dakaten, ze hilkortasuna dakaten, eta hori dena garatzeko plan hauek garatu ditugu. Hau datorrena da, Estatu Batuetan orain dela 10 urte hasi ziren ateratzen, CRA, karbapenen resistentzia dakaten enterobakteriak, hau da, gure esteetan dauzkagun bakteriak, resistentzia berriak garatzen ari dira, eta askotan implikazioa, enterobakteria hauek daukaten implikazioa da, osasun arloan lan egiten dugun pertsonok infekzio hori ez dugula murrizten edo kolonizazio hori ez dugula murrizten, eta bakterio hauek beste bakterioei resistentzia transferentzia eragin ditzaketela. Horrek eskubialdean ikusi ditzakezue nola bazkagu mikroorganismo hauek, bakteria hauek, antibiotiko terapia batek akatu egiten ditu mikroorganismo batzuk, baina enterobakteria hauek ez dira hiltzen terapia horrekin. Orduan, selekzionatu edo hautatu egiten dira, eta gainera erresistentzia mekanismo horiek beste bakterioei ere transmititu ditzakete. Beraz, osasun langileo badakagu behintzat germen edo mikroorganismo hauek garatzeko edo aurre egiteko plan edo formazio plan batzuk. Eta horrela ez dakite izuen, espero asko ez aspertu izana, eta eskatzen zuen gaur honera etortzea eta txapa hau behintzat entzulea. Mila esker, Luis, emaniko hitzaldi honegatik eta bereziki denborari egokitzeagatik. Bigarrenik, Javier Orbegozo arituko zaigu hizketan, gogoratu pazientearen segurtasuna aipatuko digula, eta bera Donostia Unibertsitate Ospitaleko kalitate zerbitzutik dator. Gogoratu galderak bukaeran egingo ditugula. Nahi duzunean, Javier. Egunon. Ziko behar duen pazientearen segurtasuna hitzeiten, esate dugu ere pazientearen segurtasuna, segurtasun klinikoa, baita ere, zate dugu, arriskuen kudeaketa, ez? Orduan, hau da, histori bat ez dela atzo hasi, espaldikoa da. Ikusi, espaldikoa da. Behitu Hipokratesek, behitu noiz, esate zuen. Lehen da biziko gauza, gaxuei kalteik ezeitia dela, eta gero, albaldin badeu, sendatzia, baina bitze kalteik ezeitia, urdundik esatezan. Horrez, nautin gara horrek meretzigarren mendi ere hoxe beha esan zuen, hau da, aspaldikoa da. Eta, hau ja, ez dut berriz zango, baina Luisek esan du. Leheno medikuntza nola zan, ez? Simplea, baina oso seguru, bai mediku bat eta gaixo bat bakarrizio. Eta gaur egun, pentsau, zenbat jende, gaixo batek jende ibiltzean, eta orduan, eraginkorra da, baina oso arriskutsua gaur eguneko gure zelan, ez? Orduan, kalitatea asistentziala, eta euske, kalitatea zer da, euske parte asko, ez? Orduan hau edie tratua, atentziaren jarraipena, hau da, ongintza da, bioetikako printzipio bat, ez? Ongintza, benefizientzia beraz. Gero, informazioa, da, autonomia, ez? Beste bioetikako printzipioa. Gero, irisgarritasuna eta egokitasuna, zuzentasuna, justizia, beste. Eta, hemen dago, eraginkortasuna eta segurtasuna, kalterik ez egitea.
ez? Beste printzipio bioetikakoek normaletik. Orduan, segurtasuna da, kalitate barruen, importantea, ez? Orduan, hau bedia, deno esan ditugunak, hemen hau puntualitatea hori ere importantea da, gauz egin berdinen eitia, eta ez berandu, ez? Eta, gero hemen dago, argazki hau, da, ikustezu kamioi baten gainean dago eskailera bat, eta behitu nola dauden egin da, ez? Pegurra gero zein moduz jarrita. Eta hor goien dago gizon bat lanian. Arduen hau jartze dugu, gero esplikatu bitxuet, ez? Zeak baldintza latentek zer dien daula, Google lanien askotan jardute dugu olako sistema arriskutzu baten. Eta gero esango ditugu ze sistematan. Gero esplikatzea guen, esango dizu hau lehen esan detan eskailena da, ez? Bueno, orduan, hau esan dugu, beti biliga, infekzio nosoko mielakin, da gauzakin daula, baina hau mundu guztian hasi da lantzen eta izugarrizko gauza pilo bat egiten, oin dela 15 urte. Eta zerratik oin dela 15 urte. Eta oin dela 15 urte, Ipar Amerikan, atea zuten, Tudor Human, zeak hankazatzea, dala, gizakeena, ez? Eta orduen intzuten estudio bat, 1989an, eta datu hau egin zituzten. Behitu zenbat jende eriotza, milioi bat lezio, eta erdia prebenigarria, horretik lana egin behar da gauzak seguru egiteko, eta Ameriketako 8. eriotza arrazoia. Gero, kostu ekonomiko handia, izotz mendiaren tontorra, izotz mendia da iceberg, izeberga. Zergatik, askotan, gauze hauek, olako zerbait gogorra gertatzean nien, historian ez da azaltzen, ez? Jendeak ez du idazten historian, eta estudio hau edan adie historiak behituta, ez? Orduan, askotan, igual, hori baino gehiago. Gero, sistema dagoen konfiantzak aldetzen du, eta erakunde eta profesionalizazio hona salatzen jartzen du. Hortik, behitu goindike, datu bello, aurkako gertakaria, eventual dozko, behitu zenbatik lako, eta beste trafiko gularrezko minimizia eta iesa. Eta hauek dira osasun publiko arazoak, ez? Orduen horretik gobain esate dute, segurtasunare izen berko lukela arazo publiko bat, ez? Da zergatik da lehentasuna, zergatik lan nahi berduen. Hortaz, arrisko agintudeaketan, nahiztasun handia, asko gertatzea, erikortasun eta ekortasun handiak, ikusi dituzue, paziente familiantzeko sufrimentu eta desgaitasuna, profesionalentzako ondorioak. Gaur egun, egia esaten, segurtasun arazo hauekin, gertatzea da, zehar, lehen da bizko biktima da gaxua, ez? Eta bigarren biktima profesionala. Zu hankazatze bat egitezu eta pertsona bat hiltzen baldin bada, pentsa zuretzako ere ze problema da, ez? Bueno, orduen, hori profesionalentzako gogorra da, gastu handia, ikusi dezute, da askotan prebenigarria, hau da importanteena. Izate gutxi gora bera, erdiletan prebenitzi bat zegoela. Eta gaina zehatuta dago, frogatuta dago, neurri hauek hartu dezkeo, benetan segurtasuna hobetu diteala, ez? Segitze dugu. Hau, ez dizut ezer esango, Luisek esan du, hasi zen, zehako Ameriketako Human horia zeudu zanien, mundu guztien hasi ziren estudio egiten, jakiteko haber hori Ameriketan bakarrik pasatzen zen, o mundu guztien pasatzen zen, eta azter guztietan. Eta hau zen, entzuten zehau, ministerio gintzuen, hori dala urte batzuk, eta hori Luisek esplikatu, ez? Eta hau da, zertaz egia hitz egiten, segurtasunez hitz egiten duen zertaz. Ez dakit hola, detu berrezuen buru, okertu berrezuen txat ikusten. Orduen, lehen da biziko gehiena dauden aurkako gertakariak, eta eventual berzoak gehienak da medikazioa. Gero, Luisek esplikatu, infekzio nosoko miala, eta prozedurak, operazioak eta dititugu nahi beste gauza. Gero, zainketak. Eta zainketan barruen daude pertsioko ultzerak eta gaxuen erorketak. Gaxo pilo bat eroitzen daizkugu. Eta gero, diagnostikoen hankazartzean, eta gero besteetan, haiku garrantzitsua da ere, identifikazioa. Horre, errore pilo bat dauzkegu.
gaxu bat hartu da beste, ez? Orduen, hori ediek, eta gero, hauek izango ditzizke prebenigarriak. Osea, horietatik gauzak landu ezkeo, asko zen gutxi horteko dubeta, ez? Bueno, erdia gutxi horrela. Hau, Luise jarri du, osea, berez ez dizuet jarriko. Gugea oso arriskutsuak. Zea guztietako arriskutsuena gugea, alpinista baino gehiago. Zin dugu, hau kalien esan, ez dela jendiek horriko nintzeke ospitalea kaskoekin eta sokatik eta azka ere, hau ean bizek ez dira. Orduen, definizioek, daude hiru hitz, segurtasuna. Adie, ia incidentea eta evento adverso esan dugu noi, egekortasun. Orduan, zer da, ia incidentea da, norbaitek akats bat egiteu, baino kontura egitea gaxua ikutu aurretik. Eta orduen hori da, ia incidentea. Ez baldin konturatzen, eta gaxuei hori botika bagatzen bat jo zer, orduen, ez baldin zer gertatzen, kalte txiki bat egiten baldin jo, hori da, incidentea. Eta kalte asko egiten baldin jo, da hori, evento adverso, kontrako gertakaria, ez? Orduan, baino, ze esate dugu? Hau die, bueno, incidentea, oia incidentea, kaxo ikutzen baldin hau ingutxikin, eta gero hau da, aurkako gertakaria, ez da, aurkako gertakaria da, kalte handi egiten duen, eta kalte hori ez erdie, desgaitasuna, eriotza, eta ospitaleko egonaldiaren luzapena. Osea, hiru horiekin, baina da aurkako gertakari bat. Hau die, grabienak, eriotzak dira. Osea, hiru hitz horiek dira segurtasuneko. Ia incidente eta hori. Orduen, katz batekin, aurkako gertakari bat gerta bizki. Hiru horietan, gauze bat oso importantia dana, akatz berdinekin gerta bizki hirurak. Zuk, adibide bat, igual botika bat hartzeak guen, beste botika bat hartzezu, eta orduen konturatzen baldin mazia, bada, ia incidente bat. Gaxo horrei jartzen baldin jozu, eta ez da ezer gertatzen, bada, incidente bat. Baina gertatu lizke gaxo hori alergiko baldin bada, gaxo hori hiliteala. Orduen, akatz berdine, gertatu lizke dana, eta akatz batekin zer ez gertatu, norbait hil lizkela, ez? Orduen horreatik gure lana da beti, ezer ez tanien gertatu, lana egin, ez gertatzeko eta beine, olako aurkako gertakari bat ez gertatzeko, ez? Evento adversek ez gertatzeko. Bueno, orduan. Bueno, hau, errakuntzak zer die, hankasartzea zer die, ez? Die hankasartzea die, pekatu edo zela. Batzutan gauzek egiteatik eta bestetan ez egiteatik, ez? Orduen, zergatik hankasartze egitea, despiste, gazturak, errakuntzak, transgresio, bizitza guztien egitugu ez lanien bakarrik. Gero, kotxe guezela, ikuste dugu, netorren honea, ez? Beti, zukaldien, gatza bota berrien azukri botatzen dugu. Beti horako gauze egin ditugu, orduen lanien edo bai, ez? Normala. Eta, hau da lehenu esan detena, ia incidente, beko hauek, erdikoek, ez da iristen pazientearen gana eta beste irizitea. Eta orduan, daude, proporzio honetan, 300 ia incidente, eta behatzi incidente, eta bat aurkako gertakaria. Orduan, guk gehiena dauzkeu, ia incidenteek eta hauekin lan egin berdeu, gehien aurkako gertakarik ez gertatzeko. Bueno, da hori hau da baldintza latenteak. Baldintza latenteak dira, hasieran esan dizuten, eskailera, kamioi gainean dagoen eskailera, ez? Orduan ze gertatzea, askotan, goi zuzendaritzak, edo protokolo egileak, segunda nola dauden organizaute gauzek, toke arriskutsu baten lan egin ezketzu. Eta hau edie, pertsonanak, denbora presioa, personal gutxigi, lan bat deiteko, o ekipamentu desegokia, o nekea, o esperientzia eza, zu gola ibazia lana egiten, daukezu baldintza latente bat. Baldintza latentiek esan nahi du, askoz erraxo egingo ezula hankasartze bat. Da orduen, hau edie pertsonanak, eta baino honi erakutziko izutzuet. Eta zeak, ekintza eseguruak, die zea bezala, eltsoak, moskito bezala.
zu moskito bat etortze bat zaizu, moskitua hiltzezu, beste bat etortzea, hiltzezu, beste bat etortzea, eta azkenien zegin berdezu. Xingira hau zehatu arte, legortu arte, beti moskitu ertengo. Eta gurire hori gertatzen zaigu. Akatza egiten bali behitugu, egin berdeu, baldintza latente horiek konpondu, ez gertatzeko. Bueno. Xingira ez? Bueno, hori, baldintza latenteak daude, eta horren, errakuntza aktibo bat, eta klaro, errakuntza aktiboak zenek egite ditu. Gaxuekin dabilenak, gaxuek gauzek egite izkonak. Ez denak gaxuekin ibiltzen, ez du hankasartzik egiten, ez? Eta horren danadie, profesionak egin dago gautzak, paziente egiko zuzeneko harremanean. Eta horrean, errezari gatzen. Botoi okerra zakatu, beste produktu bat injektatu, beti lehenengo lerroko asistentziako personala da inplikatua, normala. Gehienak gauzek gehienak egitituna, eta tokietan akatz gehiago daudez, zenbat eta gauzek gehiago egiten. Hospital baten, akatz gehiena daudena, farmazia, intensiboz eta urgentziak. Hori dio, gauzek gehienak egitituenak. Bueno, hau edie, zea batzuek. Adibide batzuek, baldintza latenteena. Hau da, mediko batek hori idatzi duna preskripzioa. Eskerrek hortan, norbaitek ulertzen zer jarri duen mediko hori, ez? Bueno, hau da, hau zan baldintza latente bat. Esaten genuen, bueno, preskripzio elektronikoa jartzen dutenien, baina hau ez da gertako, egile, gaur egun hau ez da gertatzen. Baina preskripzio elektronikoek ekarri dizkugu asko zen baldintza latente gehiago. Egea hor, bueltaka, problemak. Hau da, baldintza latente bat, zan, oin ja ez da. Haure, zelezke bituan goien adrenalina eta atropina, eta gaina ditut, berdin-berdina dira, eta gaina bilek akin azteie, oseak horrek esan nahi du botika bat bestin onduen egon goiela. Orduen, hori. Gero, haren gehien daude, zea hauek, botika hauek, hor daukeu beste problema bat, zea laboratorio farmazeutikoek, botika egitu denak, horiek ez dakile seguridade eta zailo gehiporta, eta gauzetan egititu berdinak. Botika guztiek planteatzen du berdin-berdinak. Eta orduen hori ere da, zea baldintza latentea, ez? Hau edia listau hauek, behitu 10 listau, botika antzekoek izenakin. Hori ere, horrekin hankasartzen guk euki ditugu. Bat hori ikusi ditugu. Gero hauek ebai, zeak bomba hauek funtzionamentu diferente egitze eta hori ere izan izki. Eta hau da, guri gertauziko gauza bat. Hau edia, eskerreko da suero bat, eta eskuriko da flagel antibiotikoa. Orduen, ikuste zute, lehen esan detan, laboratorio farmazeutikoek, hainbeste toki eukita, ez deben izena, flagil, pixketa hundillo jartzen beti estar baten, txikitxilea ez dara ikusten, ez? Eta horren zer gertatzen, erizen bai juntzen, zuero hori jartzea, eta ikusi zuen, eta hartu zuen, hori izate du, urte asko zamazkin lanien, eta bazikile nolako esan, igual, hasieran esan, igual letu iberko zuen, baina ikusi zuen, eta hartu zuen. Eta jarri zion flagil hori. Orduen guk egin duen ACR bat, gero esplikako izbezker da, ikusi zergatik gertauzan, eta kultura ginen, hori hain igualaziela, orduen, hori ere, eta kuriosua, egin genduna da, farmaziak initzen, eta ja, hasi ziren flagil hori erosi zuten pote baten. Orduen ja hau ez da gertauko. Gero igual, erosi den pote hori beste pote baten. Baina, bentsat albia ez da gehiago gertako, ez? Eta kuriosue da, bi aldiz izan zibenei ospitalien galdetzen ikusten planta guztietan daun hau, ja bi zerbizioetan izan ziben, beak ja hankasartu zebela honekin. Baina ez zuten ezer esan, baina enfermera horre, beak izan zuen, hankasartu zuela, eta hau konpondu betu, ez? Osea, baldintza latente konpondu ditugu, gauzeko eta. Eta hau da, nola plantea horreizken, segurtasun historia, eta daude bi modu, ez? Bat, pertsonengan zentratutak ereduak, honek ez du zertako balio, eta bestie da, sisteman zentratuko eredua, eta hau da importantia, sisteman fallo dira, ez? Eta duen, pertsonena zer da,
zea guztiak, esaten baldin mazu arazo guztiak, segurtasun arazo guztiak dira, zergatik, pertsonagatik, ez dutelako zituelako gauzak ondo egiten, hori esaten zu zergatik, arreta eskasa, motivazio falta, eskubideak, esolarak ere, segurtasun. Hori baldin bada, hau da, orduen zein berdezu segurtasuna hobetzeko, gauza hauek konpontzeko, egin berdezu, jendeei beldurra sartu, neurri disiplinarea, mehatxuak, salaketak, kulpatzea, otzaraztea. Baina hau da, azkenien, zu pertsona horren kontra sartzen zea, baina hau da, lehen esan deuna moskituena. Zuk moskito hori kentzezuk, baina berriz etorriko zeizu, ez ba, ez zu lehen esan deuna zingira usten, ez? Da, hori pertsonana, eta hauek pertsonantzari da, bakarrik erruduna bilatzea, baina horrekin ez dezu zare konpontzen. Eta bestia da, sistemaren, oinarrizko premisa, pertsonak utzegiko da dira ez, gera. Osea, danok hankasartze dugu, beti bizitza guztiak, da ganien ebai ez. Da, erakunde honenetan gertatzea, munduko erakunde guztietan, hori gertatzea ez. Da, errakuntzak ondorioa dira eta ez gauzak, lehen esan deuna. Osea, baldintza latente hauen ondorioa da hankasartze. Eta ez arrebez ez. Eta errakuntzaren jatorria ez da giza gaiztakeria, baizik faktore sistemikoak. Faktore sistemikoak dira, badu ez, nola dauden organizauta eta horrek hori zentzen. Eta, orduan, zeatik erroretatik ikasi, ez? Eta gero, pertsonak ez dauzkegu aldatzeik, pertsonak beti hankaz hartuko dugu, orduen egin behar duguna, sistema aldatu ez. Eta ideia nagusia dira eskutuak, eskuduz. Eta esiak, baina esplika bitzuet esiak. Eta kontrako gertakaria dagoenean, garrantzitsua ez da jakitea nor erratu, nor hankaz hartu du, baizik eta zer esik ez duen funtzionatu. Urrumako, esi hori hobeto jartzeko, aldatzeko, zerbait hori da lanan hori da. Eta hau da, seguridadeko sistema benditzen dizuetzeak. Hau da, modelo hau, kasta suizuena. Kasta suizuena, emental, eta ementalek, bagizue, zuru edozke. Orduen egin ditugu, gazta horren xerrak, eta xerra bakoitza da esi bat. Baina, zuru edozkeak. Orduen ze gertatzea. Igual, hankazartze batekin, esi bat pasa egiteu. Normalien, bigarrengo esia itxi eta norbaitek ikusteu, eta ez, hau gertau da eta hor geratzea. Baina batzutan, zuelte txarra izatea, eta zuruek bat bestien atzien tokatzeia, eta azkenien, istripu gertatzea, ez? Orduen, zer egin berdeu? Orduen, abizengo ditzeke, zenbat eta zea gehiago jarri, ezi gehiago jarri, eta albaldin badeu, zea Suizako gaztaile jarri berdia, Idiazabalko gaztaile jarri. Zei, zuloik ez kabelako, baina danak daukabe zulua. Orduan ez dut ez, orduan ez zeak esan beretu nahizik. Hau da, hori. Orduan, asko eta zuloi gabe, aldan zulo gutxi jenakin. Orduan, batzu zulo gehiago gutxi bizitu. Eta hau, gero, oso importantia da, azkenengo esia beti izen behar du gaxue behar. Hortako, egin behar dugu gaxue oso ondo informauta euki. Ze botika zen, botika aldau diola, lehenok horri jartzen zen du, noin berdi hartuko ezu, hau radiografia hori berdizugu, eta orduen beak, ezin behar du azkena, da ja Ameriketan hasi dira, zera Joint Commissionek hasi da ja, gaxuei papel bat ematen jo behar, speak up, erderaz, hable, eta orduen gaxua izaten jo, norbait zure bilera torrenien zerbait egiteko, odola teatzeko, norbait emateko, zuk esan, seguru zure bilera torren, zehatzeko, eta gauze horiek, gaxuek egiteko azkenengo zea jarri. Azkenengo esia, gaxua izango. Hortako, informazio asko eman bertzaio gaxua. Hau ez dut zer esango, hau da zahar horietako bat, hori Luisek esplikatu du, ez? Hiene emanos, jarri dugu, ze hori, OMS-eko programa da, du hospitalen egiten nahi dana, OMS-eko da. Hori kuriosu da, pertsona batek esku bat jarri, zea zahar dauken gaxo baten gainean, gero plaka de petriotan jarri, eta gainea metikilinekin, eta kultibatzeu eta saltzio edan ari esan. Gero eskue garbitu, berriz jartzeu eta ja ez da saltzen, ez? Hori zurik eragutzi eragien.
Bueno, eta arriskuak analizatzeko tresnak, dauzkegu bi tresna. Bada, akats modu eta efektuen analizia, AMEA, izango ditzak euskeraz, erderaz da AMFE eta inglesez EFMA. Orduen, hau da zea bat, tresna bat, baina ez da guri, hau da enpresana. Hau enpresa normaletan egiten zea bat da. Eta gero bestie, errotiko kausen analizia izango ditzake, hori eski dago, EKA izango ditzake, euskeraz, ez? Erderaz da ACR, analizis kausarari, eta inglesez da CR-a. Kaus, guk, anaz. Bueno, orduan, zer di hauek, balenta bizikoe, AMEA hori, AMFE hori, da prozesuek seguru egiteko. Da nola egite dugu hori? Ba, bueno, egite dugu grupo bat, eta oina egea egiten, zeana, sinkronen AMFEa egea egiten, ba, ditu problema bat epikendu nahiko gogora, eta oina egea da gaitz. Orduan egite dugu, pauso guztiek, prozesu horren pauso guztiek. Eta orduan, pauso bakoitzien ikusi zer akatz o zer gertalu izken. Eta orduan, horrekin, o aldatu pauso hori eta beste modu bateain, o ezin badima aldatu, ezia jarri. Gertatzen badima, behintzet gehiago ezuteko, konturatzeko, geratzeko. Eta orduan, pauso guztiek behituta, azkenien prozesu guztiek asko ze seguru egitea. Hori da, eta bestia da, hau, errotiko kausen analizia, da zerbait gertatzean nien, bai, incidente bat, o ia incidente bat, bueno, importantio, benetako, handioietako bat, eventu adverso bat sortzen bien. Orduen egite deu, da ikusi, behar hori ondien pertsonakin, ikusi haber, ez zenegan kasartu du, baizik, ze baldintza latente dauden hori gertatzeko, eta zer ezik falladun. Orduen jartzeko, o baldintza latente hori gendu, o beste ezin bat, o berriz gauza eragatzeko. Eta horrekin, mejor egitea berriz ez gertatzeko. Leheno esplikatu duten da flagileen histori hori. Osea, que flagileek ginen duen ACR hori, eta ja gehiago ez da gertako. Osea, que bi hori die, bat, bai, hau da, bueno, bi hau edo alde batetik reaktiboa, zerbait gertatu banien, eta bestie proaktiboa, zer gertatu gabe, zehar prozesu hori seguru izateko, ez? Bueno, eta gero, hau da, azken hau. Bueno, eta orduen, hau da, sistema, esateko zerbait gertatu banien, no esan dugun bezala, piramide Henry sortan, 300 ia incidente daude, orduen, ondo guztiek egin behar duena zerbait akatz bat gertatzen zaiorien, orduen egin behar du, esan, komunikau, ez? Orduen guk leheno egiten du, buzoie jarri, zerbizioetan, papela egin da antzartzeko, eta gaur egun da Osakidetzak egin dauke, SNASP sistema bat, Osakidetzako paginan sartzen badi mazea, nazartzea seguridad klinika, eta hor sartzen badi mazea da sistema bat, zuk idazteko zerberta ez daizun, eta bihartzeko nahi dezut horiera. Hospital batea, o ambulatio batea, dana da, Osakidetza guztia da nazartuta. Orduen, kuestio hori da, zea egiteko, registro sistema, honeatik lero esan dut, ez? 300 kaso nola daude, 300 kaso horietan gauzak aldatu, behin ez gertatzeko, eventu adverso gertakari hori, ultrako gertakari bat. Eta, incidentea, bai. Bueno, eta hau da, minutu bat da, orduan, hau da guk hospitalien nola duken organizaute seguridade. Alde batetik daukeu, kalidadeko egite dugu, hospital guztireko gauzak egin berdien, ez? Orduen hori, zea jarri adibidez, eskumuturreko jarri, horien zenbakiak alda ditugu, kloruro potasiko konzentrau kendu dugu planta guztietatik, batzutan utzi dugu, baino hiltzakin dela, bakizute hori oso peligrosu da, hankazartze bat kloruro potasiko konzentrau jarri ezkeo, momentuen batzuna egitea. Orduen hori kendu egin dugu planta guztietan, bakarrik jarri ditugu 7-8 tokitan, eta giltzen zea baten sartuta, hori. Horiek egin ditu galde batetik, eta gero bestetik, egite duguna da, zerbizioetan seguridadeko plana egin. Eta orduen, hau da esplikatzen dugu, nola egite dugu seguridadeko plan bat zerbizio baten. Euskeu momentu honetan, 16 zerbizioetan daukeu plan hau egin da. Eta urten egian bi egiten, osea, 18 dugu, urte bukaera. Orduen, lehen analizite dugu, prestakuntza ikastaroa.
danak, baina persona guztiak, mediko, enfermera, auxiliarra, administratibo ez heladori danak, entzuteko zer da, seguridade pixka gutxi gora bera oin kontatzen nahi naizen historia, ez? Eta, bueno, ja pasa ditugu 2000 eta 200 pertsona kursa guetan. Baina nola, 4.000 langile ditugu, horretik, eusketako dugu. Orduen, lehen da bizi hori, gero, tanak hori ikastaro egin dugunean, egitze dugu, batzorde. Bueno, lehen, normali mediku bat eta enfermera bat jartzen dugu arduradu bezala, zerbezioetan, eta gero egite dugu, zea hori, batzorde hori, komite hori. Eta hor, daude, zean bezala, kursuen bezala, mediko, enfermera, auxiliar administratiboek, zeladoriek, eta gu eotegearetan eta baita ere beti, zea, farmazeutiko bat. Lehen esan dizuet, botikana dala gehien problemak sortzitu. Eta, gero, erregistroa eta gero tresnak hauek egitea, mehat, hauek, ahí está, haxe da gana. Bale, estarrik asko. Mila esker, Javier, zure hitzaldiagatik, benetan gai interesgarria. Eta hirugarrenik eta azkenik aurkeztuko dugu Mari Jose Uranga, osasun hezitzaileen trebakuntza, gogoratu Euskal Herriko Unibertsitateko Donostiako Erizaintza Eskolako irakaslea dela bera. Nahi duzunean. Bueno, kaixo, nik hitz egingo dizuet azken izateetan, osasun hezitzaileen trebakuntzari buruz. Zalantza sortu daiteke, ez? Nor da osasun hezitzailea? Ni lehen zentratuko naiz mediku eta erizailen trebakuntzan. Bukaeran pixka bat aipatuko dut bezatzo Felixek esatzen bezala, ez? Nork hezitzen du, ez? Asko zabaldu daiteke. Hori bukaeran aipatuko dut, baina gehien zentratuko naiz bi profesional hauetan, mediku eta erizailen. Sarrera txiki bat ingo dut, gero sortuko naiz pixka bat nola izan da mediku eta erizailen trebakuntza historian zehar. Osasun hezkuntzaren behar hori dokumentutan eta nola aspaldizitan azaltzen da, eman den edo ematen ari den paradigma edo eredu aldaketa, atzo de azaldu zen, zuetako batzuk aipatu zenuten, ematen ari den hori, titulazio berrien diseinuan nola egin daiteke, nola ohitu daiteke, eta ondorio batzuk. Bueno, pasatzen manaiz 15 minututatik ikertzen. Bueno, historia pixkat ikusten bali badu ikusten osasun zainketa betidarik egin diela. Azken batean gizartea funtzionatzen dugu beharren arabera, ez? Eta, bueno, bizi dauteko osasuna zaindu behar. Eta bereziki, hor ikusten dugu, erditze gara jortan, unalinak, aintzinako Grezian, garrantzia behar zuten, inudeek. Eta, aintzinatik sendatzaileak, belagileak, sorginak, zaintzaileak. Eta pentsatu dezakegu ere bai, osasun hezkuntza neurri fijo transmititzen zala, ez? Ez gaur egun ulertzen duen moduan, edo instituzionalizazio hau nahiko berria igual da, ez? Baina, bai hor egon dela, transmisio bat, osasuna zaintzeko, ez? Pentsatu dezakegu, familiak igualatu dena bere gai, edo beste estamentu batzuk, ez? Aintzinatik ere definitua izan da osasun taldia, Indiako aintzinako dokumentu bat, eta bera azaltzen da, funtzioak, ez, medikuak, sendagaia bete beharreko funtzioa, erizaina bete beharrekoa, gaixoak, esaten du ez gaixoak, oroimena eta ausardia izan behar zuela, agintzen zitzaiona bete behar zuela, ez, agintzen zitzaiona. Ez ematen du ez, beste norbaitek esaten diola eta hori egin behar duzu, badaude horrez, aztarna batzuk, idatzietan agertzen da, ez funtzionatzeko modu bat, ez. Osasun taldean azaltzen dira figura hauek, badakigu osasun taldea askoz ere zabalagoa dela, baina hori zentratu ez gehien bat, erizain eta medikuen trebakuntza hartan. Trebakuntza oso desberdina izan da. Salerno sortu zen 9. mendean medikuntzako eskola, 6 urtetako ikasketak zeuden, horietatik bat praktika ziren, aspalditik dago medikuntzako ikasketa hori, ondo antolatua, esango genuke. Eta erizaintzaren ikasketa hori berriz transmititu izan da praktikarekin, jarduerarekin. Benetan lehenengo eskola ofiziala, Javier zuk aipatu dizu, emakumean sortu zuen, Florence Nightingale, eta sortu zuen 19. mendean. Hor desberdintasun handia egon da, bi lanbide hauen trebakuntzan, ez? Zainketak garbi dago betidanik egin direla, baina trebakuntza hori nahiko berria da. Eta, hasi ziren 3 urteetako trebakuntzarekin, horietatik 2 praktikak.
Eta gaur egun nola gaude? Gaur egun, hemen gure inguruan, Europako Unibertsitateko eremu berri honen sorrerarekin, bi gradua ditugu, eta urteak, medikuntza 6 urtetan egiten da, eta izaintza 4 urtetan egiten da. Eta praktikak ere, garrantzia handia du, gure kasuan hierarkia praktikak dira. Aldatu da, erizaintzaren kasuan behintzat, hoberako. Bazan garaia, pixkat gauzak hobetzeko zentzu hortan. Osasun hezkuntzaren behar hori ez, dokumentu askotan agertzen da, hemen daukagu Otagoako nazioarteko biltzar hori, 1986an, eta hor osasun hezkuntzari garrantzia handia eman zitzaion, eta bultzada emateko joera bat hor garbi zegoen, eta 1989an osasunaren munduko erakundeak argitaratu zuen lehen mailako arretarako osasun hezkuntzaren gidaliburua. Eta hemen, etortzen bali bagea gure herrialdonta, Euskal Osasun Sistemaren 2009 eta 2011ko kudeaketa balantzaren txosten hortan, helburuen artean hauek daude osasunaren sustapena, gaixotasunen prebentzioa eta herritarren rol aktiboa. Hemen daukagu kronikotasunaren aurrean estrategia berriak eta ez batzu azaldu zirela, ez? Hemen ja azaltzen dira txosten hortan, eta juten bali magea 2013-2020 urtetara begira osasun plangintzaren leloak dio osasuna pertsonen eskubidea guztion ardura. Hemen ja arduraren partekatzea, ari gara gehitzen ez, guztia gehitzen eta momentu honetan ze ikusten dugu osasun profesionalek osasun hezkuntza emateko gaitasuna izan dutela. Hori polita da, seguruna guztiok ados gaude honekin, hortarako ere gaitasuna lortu behar dugu eta nola egiten da hori. Pixka sartuko gara gehiago 2009-2011ko txosten horretan, eta horrezaten da, gizarteak prest egon behar duela osasunaren ardura bere gain hartzeko, eta jarrera aktiboa izan behar duela, eta osasun profesionalek trebatuak egon behar dutela pertsonen, familien eta komunitateen parte hartzea errazteko, haiei osasun hezkuntza emateko, haietatik ikasteko, informazioa partekatzeko eta sostengoa emateko. Ez da gutxi, Gizartea prest dago, jarrera aktiboa hartzeko prest dago, gu trebatuak gaude, osasun hezkuntza emateko, prest gaude haietatik ikasteko, pentsatzen dugu guk ez dakigula gehien, baizik eta haietatik asko ikasi dezakegula, informazioa partekatzeko gehienetan bai, sostengoa emateko gai gea. Orduan honek zeskatzen du, azkenean osasun profesionaletik hobetu emakegula, bat ez dut dugu nik uste gauza normal bat bezala ez. Bizitza honetan ikasten dugu, eta ikasten guazen enean, eta lanean guazen enean, konturatzen gara zen badauka hori ikasteko ez. Eta alde batetik osasun profesionalen hobekuntza hori, trebakuntza hori, formazio jarraitu hori instituzio bultzatu beharko dute, eta badaukagu ere zeregin importante bat, etorkizuneko osasun profesionalak nola trebatzen ditugu. Guzti hori egiteko gai izan behar bali badute, egungo profesionalak, pentsatu beharko dugu, titulua jasoko duten profesionalak, neurri batean jakin beharko dutela. Neurri batean, neurri hori nun dago, baina jakin beharko dute. Esperientzia duen persona batek, landuagoa du, baina hori gabi izan beharko dugu, ez? Nola egituratu eta nola landu gai hori. Atzo da ezaldu zen, ez? Paradigma aldaketa, gaina zutako batek aipatu zuen, ematen ari den paradigma aldaketa hori, eta bi arlotan ematen ari da. Bai osasun profesionale, bai zainketa arloan, eta baita ere hezkuntza arloan. Zainketa arloan, lehen, zertzen, profesionala ez, gutxi gora bera nuen apaiza eta medikua eta ez, eta ziren jainkoa gutxi gora bera ez, eta agintzen zutena, kaixo egin behar zuen bete ez. Eta, berdin erizaina ez, berri batean. Hori aldatzen junda. Aldatzen junda, eta teoria garbi daukago, gero praktikan pentsatu beharko du benetan, osasun langileek asumitu deun, edo asumitu gidari funtzio hori ez. Eta benetan prestatuta dute gauden, protagonista pertsona izateko. Pertsona hori, gaixo hori, paziente hori, eta bea erabakek hartzeko gai izan behar gula. Eta gai izan behar gula esaten dugu, ez nola da gai. Guk lagundu egin behar diogu erabakek hartzen, behar rol aktibo hori hartzen. Hemen aldaketa bat, teorian badago, eta praktikan, zenbait lekutan ikuste eta asko aurreatu dela, eta asko neurri batean gure esku ere joan egon daitezela, profesionalen esku. Hori, kontzientzia hartzen dugun einean eta lantzen dugun einean, lideri funtzio hori hartzen den einean, seguruna, aukera gehiago egongo da, pertsonak, protagonista izan behar duen horrek ardura hartzea bere baina, eta aktibo rol hori hartzea. Beste horren beste gertatu zaigu
hezkuntzan. Uste motxila gojun gehala unibertsitatean asistentzian, baino. Hezkuntzan, ze izan da, ez irakasle jo, bota, gaina oso importantia askotan sentitu izan doa, unibertsitateko irakaslea, bota derrekoak, beste ikasle guzti hori xiri-xirik, eta bera jo. Eta hori, zertzen, protagonista irakaslea, ikaslea pasibo-pasibo, eta hor, aldaketa handi bat, ez da baina bain dikari guzti ez dela eman, baina hori uste bideo sortatuela. Benetan, ardura hartu behar du ikasleak, baina ez, ze ardura ez irakasleak, gitariak izan beharko duke. Eta benetan, metodologia egokiak erabili, ikasleak bere ardura hartu dezan ikasketa prozesu hori, baina guk lagun egin behar dugu zentzu, eta asko ze lagun txeo ematen du, bota txapa eta kitxo. Baina horrek ez digu ziurtatuko inolaz ere, benetan profesionalak onak formatzea, ez? Betxe gaude, burua uste honetan, baina behintzat kontzientzia hartzen prozesu hortan. Honek eskatzen duna da, ikuste gogoeta txiki bat egitea, bakoitza gaude ere hortan, nu mugitzen gehan, ez? Mugitzen gehan, eta horren arabera, ez dugu gure buruare egurtuko. Kontzientzia hartzen ari gara, eta saiatu hobetzen. Eta pitinka, bete positiboa izango eta kontutan izan, trebatu inberko gara, guztiok. Azkenean, jaio geha, ikasten ari gara, eta egun batean hilko geha, eta gari biltzen gehan egun arte ikasten jarraitzen deun, ez? Azkenean, horrela. Hori, uste horrela ikustea positiboa litzatekela bintzat. Titulazio berriak egituratu dira, bukatu ziren, humanidad, lizentziatura, ja graduak. Gradua, mastora eta doktora dutza. Egoera honetan, aldaketat inbertzen, aldaketak beti dute bere historia ez, hasi ginen pentsatzen. Eta kontzientzia hartu gendu, kostaz ditzegun. Baina nola funtzionatu duten unibertsitateko titulazioak? Funtzionatu dute beti irakasgaian botere horrekin, ez? Bestela gogoratu, zuek ikasi zen dutenean, fijo zetela irakasgai batzuk, laretxez. Irakasgai horiek, gogoratuko zen igual 2-3 irakasgaietaz. Ez, zuten boterea edo indarra edo ez dakiz zer. Eta orduan ze pasatzen zen, titula egituratzen zela irakasgai oinarrizko batzuen inguruan, nola batxe irakasleak ematen zuela bere ustetan importantea zana, zenbaitetan errepikatu gauza asko, beste bat ere koordinazio gutxikin, eta nik ustez ikasle azkarrak izan ditugula askotak zeneko onak ate izan dira. Bere aldetik asko jarrita, baina guk eskaini izan duen sistema ez da izan munduala. Ez hortxe, guk beak enfagatzen hola bate, eta zenbaitan muturreko galantak ere hartzen, egiten zian egoera, larri harritasunak gero ere izango direla, baina hau ez da naturala. Hau ez da logikoa, gaina sistema horrekin, oinarrituta dago sistema hau ezagutzen irakaskuntzan. Esan duguna. Informazioa eman, eta gero zer. Informazioa ematea aseguratzen digu ikasi modula personak? Ez da gutxe batzu batea ez izan, ez? Informazioa ematea, informazioa eman behar da. Eta noraino heltzen da informazioari, noraino integratzen du persona horrek. Bai hezkuntzan eta beste horrek beste asistentzian, ez? Osea, pauso gehiago eman beharko ditugu. Hasi gehan nola bate kontzientzia hartzen, ezagutzen irakaskuntza hori, bai, indarko dala, baina gehiago da indarko dala, ez ezagutzen trebezin eta jarreren ikasi indarko dula. Gauza da irakastea eta beste gauza da ikastea. Ikasi indarko ditu, ezagutzen beharko ditu, trebeziak eta bireziak eta landu beharko ditu, eta jarrera egokiak ere landu beharko dira. Eta horrek darama gaitasuna garatzeari. Azkenean gaitasuna garatzea zer da? Profesional bezala funtzionatzea. Simple esan da. Ez azkenean horrek zerrek hartzen du, egiten, egoten eta izaten jakitea lanbidearen testu inguruan. Ez da gutxi. Baina eske ez, ala behar du ez. Azkenean, egiten jakin behar da, eta egiten jakite horrek eramaten du egoten eta izaten jakitea. Ze pertsonekin gaude. Ez gaude tornillo batzukin. Eta persona bati tensioa lortzen bali badiogu, gaur persona horrekin eta bere emozio eta gure movida guztiakin, ez? Eta hor, azkenean egiten, egoten eta izate hori elkartua daude. Eta hori da gaitasuna garatzea. Azpiko pauso hori beharrezko izangoa, baina azkeneraino heldu beharria. Eta horrek zer eskatzen du? Errotik aldatu beharra baita titulazioen diseinua. Nola esan den bero irakasgaiak eta aztu irakasgaiak, estelania abia puntua txarra. Orduan, gu hasi ginen pentsatzen, hasi ginen burua uste, buruko minak inde hasi ginen eta egon batean esan genduen, guain titulazioa aldatu behar dugu. Aukera uzatik ez dugu aprobetxatzen eta dakitenekin hitz egiten dugu. Nor daki titulazio bat nola diseinatu? Pedagogoak. Gu jakin dezakegu gutxi gora bera,
jakin beharko genduke, erizaintzari buruz, medikuntzari buruz, jakin beharko genduke desentez. Titulazio bat aldatzea, orduan lortu gendu pedagoga bat, ez gure instituzioak lagundu zigulako, esan behar da, unibertsitatea askatu genion, eta esan zigun, ez dago dirurik, beste bide batetik lortu gendu dirua, eta pedagoga batek lagundu dugu prozesu guztiotan. Prozesu guztiotan, ze esan nahi du? Abiatu gehala gaitasunetatikan, eta gaitasunetara heltzeko. Aztu gehi irakasgaietaz, fuera, dana, eta beti gaitasuna. Ze gaitasun garatu behar dira, bukaeran ze gaitasunak izan behar ditu ikasle batek, lehen kutsua zer, bigarrengoa zer, hori fungia 2 urte pasan ditunen. Hor, bilerak eginez, hiru eskolen artean, baina oso importantia dakitenekin kontatzea. Konturatzea, eta pedagogo baten laguntzarekin, gaitasunetan oinarritutako egitura egin dugu. Eta horrek zesan nahi du, irakasgaiak desagertu indiela, baina fuera, eta irakasgai berria sortu direla. Adibidez, garbi ikusten zen, harremanetarako gaitasun hori asko landu behar dela. Asko. Horrek zesan nahi du, irakasgai berriak sortu dira, eta azkenean harremana, ez da irakasgaia kontzeptua, bezik eta gaitasun hori garatu, inberda eta ordu jotin da garatzen lehen gutxoa, hirugarrenean, eta praktikunean zesan ez. Ze beretan, esan dugu gaitasuna dela zer egiten egoten eta izaten jakitea, hori nun ikusten da praktiketan. Oso importante izango da, guk ikusi dugu praktikuna arratza bezala. Edo enborra, gero zuaz bat ikusiko dugu, arratza bezala, benetan han ikusiko da. Baina area juna horretik landu egin behar da, eskolan. Enfokia egia esan, pedagogo emakume horrek izugarri lagundu zigun. Izugarri, gurekin jarraitzen du, asko lagundu digu, ze dut ez gero gantxiporik. Orduan, 2 urte pasaren ditu, eta gero jarraitzen du praktikunarekin. Ze azkenean ze arazo geleukan gaitasunekin? Gaitasunekin geleukan arazoa zala, irakurtzen genuela, oso politia gelditzen zala, baina gero esate genion pedagogoari, hau gaitasuna hau egia da, arreta eskaintzen ari den pertsonei osasun horiei, osasun premien araberako arreta sanitario, tekniko eta profesional egokia emateko gai izatea, hori nola ikusten da. Gaitasunak, irakurtzen dituzu, hori nola ikusi, nola ebaluatu, hor geneukan arazoa. Zer suerte eukideu, pedagogoari baditzen nola izu, eta horrein, zer? Urreko gauzoak eta zaizu, esate zigun, ikaskuntza emaitza definitu behituze. Nola ikusten da gaitasuna garatzen duela? Horaxe jungea, eta uste baliagarra izan detekela, dutzen titulazioentzat. Ikusi dugu titulazioak askotan tristea bada ere eratu diela balego sistemarekin. Botere kontuak, eta badakizu, nola mugitzen dira askotan, estatu mailan ere, batzutan entzuten segitun gauza batzuk, esatzen azkenean, guk horrela ikusten dugu, azkenean profesionala zuaitza baliz bezala, ikaskuntza emaitza hori garatu behar dituela, praktikuna enborra bezala, eta hor azpitik, irakasgaiak hor azpitik daude. Eta irakasgaiaren izena ez du ajola. Ajola duen gauza da, ze gaitasun garatu behar dien irakasgaietan. Eta, orduan irakasleak nahiko lan. Hori da bere lana. Hiperduguna da, gaitasun hori garatzeko metodologia egokia, ebaluazio egokia, trebakuntza behar. Ze askotan ez da errexia, baina, ikasiko du. Bidea bali bada egokia ez da errexia, baina, gaitasuna da importaduna. Ikusi behar dugu, gai dela hori egiteko. Eta ezin digula berdin eskatu lehen gutxan bigarrengoan, hirugarrengoan, eta guzti elkarlania oso importante da. Guk suerte eukidu zentzortan, nahiko eskola txikitea gehala, gutxi geha, gure rolloak ere baditugu, baina, printzipioz. Eta gero kanpoko aditu bate, gainako 3 eskola nola elkartu behar, kanpoko aditu bate, mese dauki egiten du zentzu askotan. Takilako aditu dalako, eta baina, egon daitezken rollo txiki edo hiek, nola batxe baztertu egiten dielako. Esan behar da, nik baina aprobetxatu nahi eskertzeko parte hartu duten erizain asistentzialei, igual hemen norbait egongo da. Ze hemen parte hartu dute, nola esan du ikaskuntza emaitza definitze prozesu hortan, 100 persona horietatikan, 170 erizain asistentziala, asistentzen daudenak, hortxe, ohean ondoan, eta etorri dira eskolara eta parte hartu dute, eta hori izan da eskerrak horri, ze orduan erreala da, ze bestera askotan junik ez zaigu ez. Hori, benetan, asistentzia nun ikusten da. Nola, ze hori. Eta baita ikasleen parte hartzea, ez, hori izan da, parte hartzea, eta sartzen bali magea gure EHUko web horrian, eta sartzen bali magea bi titulazioetan, ikusten dugu osasun hezkuntza nahitaezkoa izango dela. Ze begira, hau idatzi dago, eta hau gu arduratu beharko gineake gure ikasleak, erizaintzaren kasuan, gai direla, beko irakurtzen badeu, norbanakoari bizi ziklo osoan zehar, bere burua zein besteena zaintzeko gaitasunak edartuko dizkio titulazionek. Hori idatzita dago, hori
bestela titulo faltsua da. Ez? Hori, gai izan behar da. Eta medikuntzari begiratzen bali badiogu, gai izan beharko dute osasuna sustatu, mantendu eta berreskuratzera bideratutako jarduera planifikatzeko, eta betira baina aditua izan behar du gaixotasunak prebenitzen. Orduan, zerbait beharko dugu, ze azkenean osasun hezkuntza emateko gai izatea, gure titulazioak hori diote. Ikasleak gai izan behar direla osasun hezkuntza emateko. Bueno, orduan, ze izango importantea, hemen guzti honetan osasun hezkuntza landu beharko dugu. Landu beharko dugu hor betik, eskolatik, fakultatetatik landu beharko da, eta gero praktikun hortan ere ebaluatu beharko da, ikusi beharko da, benetan, gai dela egiteko. Eta landu beharko da, eskolan, batzu adibidez, tailer bat, mantzan, baina hori ezin da itxoin gero profesionala izan arte. Hori, tailer horiek edo metodologia edo mintegi bidez edo roleplayinak eta alakoak, egoeratan jarri beharko dira unibertsitatean, eta gero praktikonean juten direnean, egoera horiek tokatengo zaizkile presio gehiagokin. Eta ez azkenean, ikasi behar dute hor manejatzen. Eta hori izango da, ardura, kasu honetan, fakultateetan, ez? Sistemak, metodologia erabiltzen dugu. Erabiltzen dituzte, gure kasuan hemen gaina irakasen dago erabiltzen dutela desente, eta lan asko egiten dutela, roleplayinak eta elkarrizketak, nola egin, guzti hori landu egin behar da. Eta, zergatik, zegero iristen direnean, hortxe asistentzi da, hor pertsonekin daude, bere emozio egoera, gaina askotan gehienetan osasun arazokin, hor manejatu egin behar da, pertsona dira, guk ere gure egoera daukagu, eta hor, nahaste borrastek eta sortzen zaizkigu. Eta nola baite, jakin beharko dugu, ikasi beharko dugu manejatzen, ez dugu egingo beti perfecto, baina ikaste hortan ez, behintzak kontzientzia hartu eta ikasi. Ja, bukatzen ari naiz, esan bakarrik ebaluatu egin behar dela. Eta nire gogoratzen, pixkat atzo eta esandakua, eta badira, arlo batzuk, erizain asistentzialekin egin genituen ikaskuntza emaitza horietan, gu baitu batzuk orokorrak daudela hartuta jarrerekin, personaren jarrerakin eta beste batzuk espezifikoak, ez? Segun ze arlota juten diren espezifikoak, ez da berdina jutea ama aurrera edo intensibotara edo. Orokorretan die jarrera hemen bi jartzeizkizuet, oinarrizkoak egiten zaizkit direla, ez erabiltzailean iritzia, sinesmenak eta baloreak errespetatzearena, errespetoa. Errespetoa hitz horrek asko adierazten du. Ez, errespetatzea, bere erabakiak errespetatzea, aurreritziak ez izatea. Ez hau guk lehen kursotik eskatzen dugu, eta ezinbestekoa da gaina, ez bali bada betetzen, ez da gainditzen. Errespetoa, 8. kurtsokoa erabiltzaileen parte hartzea eta inplikatzea, ahalbidetzea, autonomia eta autozainketa sustatzea, horra saltzen dira, ez? Gaitasunak garatzeko ebaluatu beharko dira, ez? Eta landu beharko dira, ez? Eta, gero juten bali maila espezifikoetara, zehatzetan adibidez hau da lehen mailako arretarena, eta, hemen azaltzen dira zehaz batzu, emozio laguntza, entzute aktiboa, atera diren gaiak, ez? Eta lasaitasuna transmititziak dira, erresak, baina landu egin behar direla. Eta ebaluatu, eta ikusi. Eta ja, ondorioa bukatzeko, bai eman da, ematen ari da paradigma aldaketa bat, eredu rol aldaketa bat, guztiona ez, hor gaude guztiona. Azkenean nik uste dela bakoitzak hartzia gure funtzioa edo gure zeregin horren kontzientzia, ez? Horietan ni zertara nago lanpostu honetan eta zein da nire funtzioa betetzea eta horri ekitea. Kontzientzia izatea ez dugula perfekto egiten eta hobetu dezakegula, eta gure burua gehiago egurtu gabe. Eta nolabait hor elkartzea oso importante izango da, ez? Hor osasun profesionala, paziente pertsonekin, ez? Hor dago, ez? Harremana hor dago, eta harreman hori oso importantea harremana nola endu persona horrengana, hori landu indarko da. Berri gertatzen gure ikasle irakasleekin, eta hor asistentzia eta dozentzia lotzea da importante izango da, behintzat oso aberatsa izan da asistentzialak etortzea. Ez, bestela egon gintezke nahiko teorian, behar dugu benetan baliagarria izango dana. Eta instituzioekin ere, horrez, 10 da sortu beharko izateke, ez eta askotan hor ere izango ditugun ez geha, beti ados egongo, zenbait gauzetan, baina hor sare bat dago, eta atzo Felixek esatezun moduan, ez? Zergatik ez, eskolatan, ez? Gauza asko dago egiteko, gauza da hori egituratu eta lotu egin behar dela, ez? Batzutan ez, ikasleekin eta hitz egiten dut, ez biologiaren barruan eman txikitatik anumei, ez, landu ez, osasun hezkuntza. Azkenean gauza asko daukago egiteko, eta nik uste ez dugula ere erotu behar, baina kontzientzia izan gure txikitasun hortan, bakoitza, gure ere muan egiten dugun bikin hori, ez, norbaitek esatzen hazi ere inez,
pikin hori baliagarria izango dela. Pixka asko, hori baliagarria izango dela. Orduan, nik esango nizueke, animo, trebatu imarko deula, ikaski beharko deula, eta hori da bidea, ez? Eta eskerrik asko. Esker Mariko zure hitzaldiagatik eta jarraian, hiru hizlariei izan ere mahai inguru borobila eskaini diguzuela. Badakigu denboraz kanpo gabiltzala, baina galderak egiteko txanda irekiko dugu eta seguru aipatu dituzten gaiekin zerbait bururatu zaizue. Galderarik? Inorrez balioa animatzen ni hasiko naiz. Luis eta Javier, zuei lehenengo galdera luzatu nahiko nizueke eskugarbiketa aipatu duzue. Niretzako eskugarbiketa gure lanean oso ezinbestekoa den prozedura da. Erizainak eta Mari Jose Urandak erakutsi zidan lehenengo mailan, erizaintzako lehenengo mailan. Eta gero lanean zehar, beti egiten da, gazok esan dituzuen, trebakuntza ikastaroak, eta beti azpimarratzen zaigu eskugarbiketaren garrantzia, ez? Jakin nahiko nuke, ea kolektibo guztietan berdin transmititzen duzuten informazio hau, eta ikusten duzuten eguneroko praktikan benetan jendeak betetzen duen, arazorik ikusten duzuen. Azkenian, gauz guzti hauek, azkenian jendearen konportaketa dira, orduan tendentzia badago, gauzak aldatzeko, pixkanaka aldatzen dira, eta pixkanaka jendeak kultura prebentzio edo garatzen ari da, gu programa honen bidez, batez ere medikuak eta erizainak trebatzen ditugu. Gero ere erresidentei, medikuntza erresidentei ere egin ditugu, tailer praktiko batzuk, zeladoreak ere ari gara egiten, batez ere trasladuak egiteko garaian nola egin behar duten eskugarbiketa eta daukaten implikazioa zatik. Behaiek ari dira ia beti, bai larrialdeetan edo pertsonak interesatzen diren unean, lehenengo pertsonak dira kontaktu izaten duten pertsonak dira. Orduan, bai garatzen ari gara plana, bai zeladoreak, bai erizainak, bai medikuak eta bai ikasten ari diren pertsona guzti saiatzen gara, bintzat, formakuntza eta trebakuntza bat egiten. Baina, mundu guztiko ospital zuzenetan, eta hor, zuen nabalik. Oin ja, eskemen ikusten norbait eskola horretzen, baina munduko ospital guztietan da, eskola gaiz. Nik uste oso gauza garrantzitsua dela, baina egia da, egunerako praktikan ahaztu egiten zaigula edo laburtzen degula, egia da azken urtetan sistema ezberdinak jarri zaizkigula edo ezarri zaizkigula eta errazten ari dela, ez? Beste norbaitek zerbait esan nahi zuten, galderarik. Ja nekatuta zaudete. Oso kompleto izan gara. Zuen maila oso osatua dago, Orduan, nahi bintzat gelditu zaitena eta eskua garbitzearena denok egin behar dela, gaixoi eratutzi behar diegula, erizainok oso persona profesional egokia gehala hori egiteko, akatsetatik ere ikasi behar dela, eta Mari konbidatu gaitu, denoi, lanean jartzea dakiguna. Hori, interesantea. Eskerrik asko.